Haupa, kaixo, bideo honetan hasiko gara trigonometriako ariketak egiten. Ikusten dugun ez daukagu triangelo zuzen bat. Triangelo zuzena da angelu bat zuzena delako 90 gradu dituelako, bale? Hemen idatziko dugu 90 graduko angelua daukalako. Bai, goratu horrelako angeluetan, horrelako triangeluetan, esan dezakegula honen alboan dauden bi aldeak izango direla katetoak eta aldiz kontrakoan dagoena hipotenusa. Eta horrelako triangeluetan erabili dezakegu Pitagorasen teorema. Vale. Behin hau esan da, eskatzen dugu ariketak alfa angelua ematen diguna, vale? Alfa angelua hau izango da angeluaren arrazoi trigonometrikoak. Nik egingo duen lehenengo gauza izango da triangelu hau biratu, bai? Hartuko dut eta biratuko dut horrela. Vale? Normalen ariketak ebasteko horrela jarriko dugu, ikusten baldin badugu 7 metroak egongo ziren, berriatzeko dugu. 7 metroak hemen behan egongo ziren, bai? 25 metroak hemen egongo ziren, hau ez dakigu zenbatekoa den, eta 90 graduak hauek izango ziren, bestea borratuko dut. Vale, badaukagu ja triangelua lantzeko moduan. Lehenengo gauza, arrazoi trigonometrikoak idatzeko ditugu zelan kalkulatzen diren, vale? Lehenik eta behin. Sinu alfa, horrelako triangeluetan lortzeko, egiten duguna da zatiketa bat, eta goian jartzen dugu kontrako katetoa, zati hipotenusa. Vale. Kosinu alfa kalkulatzeko izango da honen oso antzekoa, hartuko dugu hau, hemen idazten dugu, baina kontrakoa izan beharrean izango da albokoa. Alboko katetoa, vale? Hau dira buruz ikasi beharko dituzuen formulak, hau dira kalkulatzeko arrazoi trigonometrikoa, direla sinu, kosinu eta tangente, kalkulatzeko triangelu zuzenetan, vale? Vale, orduan, alboko katetoa. Eta azkenik, tangente alfa izango da kontrako katetoa, zati alboko katetoa. Vale, begiratzen baldin badugu gure kasuan, alfa angeluan badakigu alboko katetoa da berarekin ukipienean dagoen katetoa. Goratu, katetoak idatziko ditugu berdez, katetoak dira hau eta hau, eta alderik luzena, vale, jarriko dugu beste kolore batez, alderik luzena, hau izango da hipotenusa. Kasu honetan, badakigu zein den kateto hau, baita ere kateto hau, baina ez dakiguna da hipotenusa zenbatekoa den. Eta horretarako Pitagorasen teorema erabili beharko dugu, bale? Triangelu zuzenetan baldin badakizkigu bi alde, hirugarrena lortzeko Pitagorasen teorema erabiliko dugu. Pitagorasen teorema idatziko dugu hemen, kalkulatuko dugu eta ondoren arrazoi trigonomikoak. Pitagorasen teoremak dio, hipotenusa karratura izango dela lehenengo katetoa karratura gehi bigarren katetoa karratura. Berdin dio zein den lehenengo katetoa eta zein bigarrena. Beraz, idazten baldin badugu, lehenengo katetoa karratura dira 25 karratura, gehi 7 karratura, hau izango zen, kalkulagai horrekin egin dezakezu 625 gehi 59, emaitzak ematen du 674. Beraz, hipotenusa izango da erro karratu 674. Zergaitik erro karratu, begiratu. H karratu baldin bada hau, H izango da horren erro karratua. Eta maitza begiratzen baldin bauzue, ematen digu 25,86. Vale? Ba, hemen zuzenean ja kalkulatu dugu, hemen idatziko dugu. Hau izango dela 25,86 metro. Vale? Behin ja kalkulatu dugunean hau, ja dauzkagu hiru aldeak, beraz, kalkulatu da ditugu arrazoi trigonometrikoak. Beraz, hasiko gara honekin, sinu alfa. Sinu alfa izango da kontrako katetoa, vale? Kontrako katetoa izango da justo aurrean daukan katetoa, kasu honetan berdin 7 zati eta hipotenusa kalkulatu duguna da 25,86. 25,86. Vale. Gero kalkulatuko dugu zenbat. Kosinuaren kasuan, egiten dugu honen angolonen alboko katetoa izango dira 25, eta hipotenusa jarraitzen du berdin izaten, 25,86.
0,86. Eta azkenik tangentea, ohartzen baldin bazarete, kapasak ginen tangentea kalkulatzeko hipotenusa kalkulatu gabe, ez digulako eskatzen, baina ni gomendatzen dizuet lehenik eta baina alde guztiak lortzea, eta ondoren ja arrazoi trigonometrikoa kalkulatzea. Kontrakoa dira 7 metro, eta albokoa 25. Egiten baldin bauzue kalkulu guzti hauek kalkulagailuarekin, niri eman dit hau dela 0,27 berdin sinu alfa, honek ematen duela 0,86 berdin koseno alfa, eta azkenik honek eman dit 0,28 berdin tangente alfa. Eta hauek izango ziren gure ariketaren emaitzak.